Gazteen euskara aberastea helburu duten podcastak. Adiskide honekin orduak labur. Peru eta Xarif, oraingoan, Kasilda Iturrizar parkean elkartu dira gauez izarrak ikusteko. Solasaldiaren ondoren, hizkuntzari buruzko hainbat argibide entzungo dituzue. Begira, Xarif, hor ikusten duzun hori, hartz txikia da. Bai, ederra. Eta hori txikia izateak zer esangura du? Handia ere badagoela? Jakina, txikia ikusten baduzu gainera, erraz ikusiko duzu handia. Eta haren puntaren puntan, Iparrizarra. Badakizu zer? Txiki ikusten du neure burua hainbeste argiren azpian. Baita neuk ere. Haze handiak diren izarrak, eta zeinen txiki ikusten diren hemendik behetik. Harrigarria da gero. Gure ondoan hain ez gauza dirudiena, pagasarriren bestekoa edo handiagoa izatea benetan. Zu bai bilbotar peto-petoa. Izarren tamaina kalkulatzeko ere pagasarrira begira. Bai, hainbaten etzen konparazio ona izango. Ara, izarri eskor bat. Eskatu gurari bat, askar! Badakizu, izarri eskorrei San Lorentzoren malkoak esaten zaiela? Bueno, haietariko batzuei, pertzaidei hain zuzen ere. Abuztu hasieran izaten da horiek ikusteko garairik onena. San Lorentzo egunaren inguruan. Hortik datorkio izena. Ikuskizun ederra izaten da, zerua argi dagoenean. Euskal Herrian horixe da zailena. Udan ere zerua ilundu egiten da askotan. Zenbat aste nagusi pasatu ote ditugu euria goian behean dela. Bai, hala da. Edozelan ere, gaur izarri eskor bat ikusteak eragin digun poza ikusita, abuztuaren 10 inguruan teleskopio eta guzti etorri behar genuke parkera. Teleskopioa barik, afaria ekarri eta iuntze pasa zoragarri egingo dugu pertseiden aitzakian. Badakizu zer eskatu diodanik izarri eskorrari? Zelan jakingo dut ba? Nik ezin dut zure buruan zer dagoen jakin. Abuztuaren 10 eta haren bezpera biharamunetan, zerua argi egon dadila San Lorentzoren malkoak ikusi alizateko. Zu bai zu. Batzuetan, onerako harritzen hauzu. Entzun berri dugun solasaldian, Peruk zera esan du. Eta haren puntaren puntan, Iparrizarra. Noren kasua euskaraz oso emankorra da. Kasu honetan, kokapen adierazteko, aurretik noren kasua birritan darabilgu. Herria abesti honetan ere ageri da egitura hori. Aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, txoria zegoen kantari. Honako hau ere esan du Peruk. Harrigarria da gero. Gure ondoan hain ez gauza dirudiena, pagasarriren bestekoa edo handiagoa izatea benetan. Zer adierazten du ez gauza hitzak? Balio edo garrantzi gutxiko kontua. Gauza hutsala, ezer eskeria. Hona hemen beste adibide pare bat. Orduak pasatzen ditu ez gauza batzuk egiten. Ez gauza bategatik haserretu gara. Esapide hau ere erabili du Peruk. Zenbat aste nagusi pasatu ote ditugu euria goian behean dela. Asko dira eguraldia adierazteko erabiltzen diren formak eta esapideak. Adibide honetako euria goian behean esakuneak, kasurako, euria gogorrari duela adierazten du. Horren parekoak dira, euria bota ahalean izan, euria gogotik egin, eta euria barra izan. Eta azkenik, Peruk beste hau ere esan du. Afaria ekarri eta iuntze pasa zoragarri egingo dugu pertseiden aitzakian. Aitzakian posposizioa, izen edo izen multzoak lehen atzizkia duela erabiltzen da. Medikuaren aitzakian beharretik lehenago atera ginen. Aditz izenari berriz, ko atzizkia eranzten zaio. Zu ikusteko aitzakian etorri naiz ni ere. Eta mendeko perpausetan, aditz jokatuari, ene aitzakian edo lako aitzakian eranzten zaio.
alaba bakarrik zegoen aitzakian alde egin zuen, edo alaba bakarrik zegoelako aitzakian alde egin zuen. Labairu Fundazioak Bilboko Udalarentzat ekoitzitako materiala.